Kaixo kasetaguneko lagunok. Gaur ikusiko dugu nola eskatu aurretiko hitzordua trafikoko zuzendaritza nagusian. DGT-ren webgunean gaude, eta hor izapideen atala aurkituko dugu. Bertan, aurretiko hitzorduaren eskaera aukera daukagu. Eskabide zerbitzura sartu gara, eta bi eremu agertuko zaizkigu. Bulegoa eta tramite mota hautatzeko. Jarraitu horretik, no soy robot markatu behar da. Hurrengo pantailan, erreserba egiteko eta hitzordu batera joateko kontuan hartu behar ditugun arauak azaltzen dizkigute. Irakurri ondoren, jarraitu sakatuko dugu. Agertzen garen orrialdean, gure datuak bete beharko ditugu hitzordua erreserbatu horretik. Hurrengo pantailan, eskugarri dauden data eta ordua aukeratu behar ditugu. Hitzordua erreserbatu ondoren, baiezko pantaila agertuko zaigu, hitzorduaren datu guztiekin. Dena zuzena dela egiaztatu ondoren, hitzordua baiestu beharko dugu. Daturen bat zuzenaz bada, datuak edo data aldatzeko aukera ditugu. Hitzordu bat baliogabetzeko horri nagusira itzuliko gara, eta aurretiko hitzordua eskatu atalean sartuko gara. Kontsulta eta hitzordua baliogabetu aukera agertuko zaigu. Baliogabetzeko eskatzen dizkiguten datuak bulegoa eta IFZ dira. Bete ondoren, nosun robot aukera sakatuko dugu. Eta gero, bilatu. Behealdean gure hitzorduak agertuko dira. Ezeztatu nahi duguna aukeratu eta hitzorduak ezeztatu sakatuko dugu. Hori izan da guztia. Espero dezagun bideoa lagungarri izatea. Hurrengora arte.